Ixo kuadrilla zer modu zaudete, bueno, lekaro zen gaude, ikasleak txango batean daude eta guri esan digute, bueno, hemen geratu eta egin nahi duzuena, eta horixe egiten nabil, bideoa grabatzen. Kaixo ekipo zer modu zaudete, bueno, baditut betaurrekoak justo guztia hortikan jotzen dialako, ez dut kremarik eman beharko nuke, bai, baina esan dut, bueno, lehenago grabatuko dugu hemen bideotxo bat, orain denbora tartetxo bat dudala, lekaro zen nago, ikasleekin kanpalian etorri naiz eta galdetuko duzu eta zure ikasleak, nire ikasleak joan dira ginkana bat egitera begiraleekin eta esan digute, bueno, hemen geratu altzarete eta horixe. Pixkat ikasten egongo naiz, ikasten irakurtzen, ze hemendikan hilabete batetara oposaketak ditut, plaza bakar batetarako, baina ez dira nire oposaketak, datorren urtean antza denez oposaketak aterako dira eta hoiek bai, eta honetara banoa, pixkat John Travoltaren meme hori badakizu edo gif hori egiten dula. Ni hori izango naiz, baina pixkat esaten deki bala baina, hemen zertaz doa gauza, eta guai dago ze egin behar ditudanez gero egin daitezkeen froga guztiak, guai dago ikusteko nolako frogak izango diren. Eta nire opozaketen drama kontatu ondoren, hemen gaude, beste igande batez gure YouTubeko txoko honetan, eta gaurko bideoa berezia izango da, ez bakarrik kasi aizarengatik eroriko zaretelako, baizik eta, 5 hilabete, egitan 4 hilabete pasa dira, nire YouTubeko erronka hasi nintzenetik, hau da, astero bideo bat gure txokonetara igotzaren erronka, eta pixkat balorazio bat egin nahiko nuke. Ze badago lotuta ere oposaketen kontuekin, edo kontuarekin lotzen dudan gauza batekin, gauza baino beldur batekin, ze ibili naiz asko prokastinatzen eta YouTubeko kanalarekin asko gertatu izan zait urteetan zehar, ze azken finean nik kanala duela 11 urte ekin nuen, bakalau abrasen errezetaren bideoa duzue ikusgai, joaten bazareten nire lehenengo bideora. Estrato bat kanalean zaudete, ni Iruña naiz, eta gaur bakailago abras sukaldatzen irakatsiko dizue. Grazia handia egiten dit eta barre asko egiten dut neure buruarekin eta neure buruaz, eta guai iruditzen zait ikusten delako garapen handia, asko hobetu dudala, nola hitz egin, nola editatu guztia. Bakalago abrasa, ez dakitze aspaldi ez dudala egiten, baina orokorrean ulertzen didazu ez ere esan nahi dudan. Erraten nuen moduan, balorazioa egingo dut, pixkat YouTubeen 4 hilabete egon ondoren, oso pozik nago, alde batetikan uste dudalako astero bideo hori gotzearena behar bat baino gehiago bezala ikusten dudalako, gogoak ditut, engantxatuta nago, pixka bat, astero bideo hori egin nahi izatera, bereziki editatzea pilo bat gustatzen zait, oraindikan kamera aurrean jartzarena ez dut oso ongi eramaten, baina esango duzu, arkakuso, zertan zabiltza, baina tira. Guai, oso pozik nago, akaso astero ez dut igo, baina bai errekuperatu izan ditudala igo ez ditudan bideoiek, orduan, pozik nago alde horretatik eta nire asmoa da, urte bukaerara arte behintzat, horrela jarraitzea. Lehen esaten izuen, prokastinatzearen kontuarekin lotzen nuela, aipatudan bezala urte luzez, egon naiz nire kanalau prokastinatzen. Itxoin, okertuta zaudetela hortxe. Zergatik, beldurra ematen zialako nolabait eta oposaketekin ere gertatu berri zait, dela bestei utxe egiteare gatik ez dudala egin, ez? Edo ez naiz jarri serioski hori egiteko edo hori lortzeko lanean. Eta azkenean konturatu naiz, oposaketen kontuarekin prokastinatzea eta gauza bat ez egiteko edo zer asmatzea edo zer egiten bukatzea, azkenean da nire kasuan, kasu honetan nire kalterako izan ere, banago neure buruari utxe egiten. Eta graziosoa ze prokastinatzen dut bestei utxe ez egitearren, edo en plan esateko kepringada ze decepzioa, eta ez nago esaten YouTubeko kanalarekin bakarrik, baizik eta ere oposaketen kontuarekin, eta da en plan zara oso pringatua, eta ke decepzion, ari zara zure buruari utxe egiten, eta nik uste dut, gehien inporta behar zaiguna, askotan dela geure buruarekin ongi egotea, eta geure buruari zor diogun guztia ematea, ez? Azkenean, geure burua eta geure gorputza da gurekin egunero dagoen
edo dauden elementu bakarrak, eta nik uste dut zaindu beharra daukagula, ez? Hauxe izan da nire balorazioa, pozik nago, oso pozik, YouTubeko kanalarekin, eta lotuta aipatu dudanez, oposizioen kontuarekin, pues bueno, Jon Travoltaren meme edo gif hori izango naiz datozen hilabeteetan, eta bitartean posible dudana egiten egongo naiz, orain arte ez badut ezer egin, pues bi aukera ditut, esatea eta autosabotatzea, edo esatea, bale, orain arte ez dut egin, zenbat denbora geratzen da, zer egin dezaket, eta zer egiteko presnago. Eta horrekin, erabaki bat hartu, eta aurrera. Ez dela ezer geratzen nire urtebetetzerako, eta horretaz hitz egingo dut datorren bideoan, espero dut bideoa gustatu izana, onaino bukaeraraino iritsi baldin bazarete, esker mila. Oso eskertua nago, beraz badakizue, gustatu bazaizue like eman, eta zuen lagunekin, zuen familiarekin, zuen ikaskidekin, lankideekin guztiekin, bideoa partekatu, beraz datorren igandean ikusiko dugu elkar. Aio, maite zaituzten!